I, bihar zaldian ibiltzaniak, animatuko alaiz. I, ondo alao? Ezin jo beto. Ez hitzama maite minduko. Ba ez. Ezkerrak, I, keskatuta nengoan. Lagun bat maite mintzen denean, laguna galtzen duk. Hei, galtzeria zaude. Ikusten, hoxe izan zionan deukeren. Ezan duen hartzen enamoratu plantan. Maitasunak bizia ematen du. Horrelakoetan ezin da irribarrea ezkutatu. Zer arazoren batu unia. Aizue nahikoa, lapa baino aztunabak zarete. Hemen daukazu gaurko marrazkia. Ez, han utzi dinat bihar bukatzeko. Ikara garri gustatzen zait artisten aurrean pozatzea. Aizan, irekin ez dapen gustatu beharrik, eh? Ena hon bat ere marrazkilari hau. Artista. Odei! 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 Ostia! Odei, zer duzu? Odei! Odei, ez natu! Si. Odei! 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 Odei!